eskatzen dizuegunean, orain eskuan prest dituzuen kartulina horiek gora jartzeko eskatuko dizuegu eta esaldera mesedez. Eskuak lotuta, indarra batuz da ilusioz nahi, oztopo guztien gainetik bidea egiten jarraituko dugu. Euskal Herria bere etorkizunaren jabe izan dadin. Euskal Herritarrok gure etorkizunaren jabe izan daitezen. Herri mugimendua da, alderdi politikoekin inungo loturarik ez zuena, eta asmoa da Euskal Herriko erabakitze eskubidea bultzatzea eta jendea kontzientziatzea erabakitzeko eskubideen aldeko jarrera aktiboa har dezan. Islatu nahi dugu jendearen indarra, justu asmoa da 50.000 eta 100.000 lagunen arteko jende kopurua lortzea, eta gu baikorra gara, uste dugu 1.000ko kopuru hori gaindituko dugula. Gure denboan bizi izan ez dugu gauz bat, behar genduna eta nik uste argi ikustela hemen dago jende ezberdin eta pilekin herri honek zerbait sentitzeula. Herri honek etorri non munduko pertsona, elkarte, herri eta denoi sortzaigun erabakitze eskubideen aldien neure ondarra letxu ematen. Hemendik aurrera gure garaia da, eta itxiko garaia.